Zenbat amaiera mota egon daitezke? Amaiera irekia, amaiera itxia, amaiera zoriontsu tradizionala, amaiera zorigaiztoko tradizionala, amaiera erdi tradizionala, deus ex machina amaiera, amaiera arbitrario modernoa, amaiera suspentseduna, harridurazkoa, aurre ikusteko modukoa, opakua, surrealista, solemnea, kamerari begirako amaiera, amaiera desenfokatua, amaiera apokaliptikoa, aurre konturik gabe gelditu naiz eta kabo motako amaiera, zuzendariaren amaiera, nekatu egin delako amaitzen dena, baina ez gaitezen engaina. Agian funtsean amaiera sineskeria besterik ez da. Agian istorio batek ez du ez hasierarik ez amaierarik. Eta petaren arabera aukeratzen dugu aurrera edo atzera begiratzeko unea. Aukeratu duzue jada zuen unea, has gaitezen. Gabon guztioi! And we are at one of our very favorite film festivals in the world. Un film a deux auteurs. Ce deuxième auteur, c'est le spectateur ou la spectatrice. Espero que disfruten muchísimo con el universo que les vamos a presentar. Ekin! Pienso volver muchas veces. The food is very good. Y me siento como en casa. All here do agree that the magic of cinema is irresistible. You can laugh and you can cry. Y parece que reírse de las cosas es una manera de vencerlas también. Je remercie le Festival de San Sebastián pour sa fidélité. Thank you. We're so pleased to be invited in such a big festival. Bona guztiona da zinemira sari hau. Eskerrik asko. If there is any hope for Aken cinema, it will be now. He llegado hasta aquí haciendo camino al andar. Thank you from the bottom of my heart. Eskerrik asko Donostia. Gabon. Gabon. Gabon guztioi eta ongi etorri Donostiako zinemaldiaren amaierako galara. Aurten ere Donostiako zinemaldiak aurrera begiratzen du eta bere historia idazten jarraitzen du. Baldintzarik eroso eta honenetan ez izan arren bagoaz aurrera. Arestiko jairik eta gertutasun fisikorik gabe oraindik, baina gertutasun hori txaloen eta zinemaren besarkadaren bitartez gauzatuz.
Eta zinemaldi honetan bada zerbait sekula aldatzen ez dena. Publikoaren parte hartzea eta leialtasuna. Eskerrik asko zuen jarreragatik. Eskerrik asko. Ekin diezaiegun orain, sari banaketaren karrusel zoroari. Nest sariak 20. edizioa beteko du aurten, eta sarian bere konplexutasunagatik, bere zehaztasunagatik, oso gutxireken zerbait itzela esaten duelako, aurten Sara Greguriken Usumi in the Woods film laburrarentzat izan da. Aipamen berezia egin dio, era berean Artur Paul Camprubiren Podul de Piatra, Pon de Pedra filmari. Protagonista irudikatzeko baliatu duen errespetuagatik eta fotograma guztietan magia transmititzeagatik. Donostiako zinemaldiak Europa eta Latinoamerika arteko lehen koprodukzio foroa jarri zuen abian 2012. urtean, ikusentzunezko proiektuak bultzatzeko xedez. Koprodukzio foroa garatzen ari diren proiektuei zuzenduta dago eta Europako zein Latinoamerikako zinema proiektuek har dezakete parte. Eta epaimaiak Maria Zanetiren Alemania saritu du aurten International Prize sariarekin. Europa, Latinoamerika garapenaren Dale saria berriz, Juan Andrés Arangoren Donde comienza el río egitasmoarentzat izan da. Eta Europa, Latinoamerika 10. koprodukzio foroko proiektu onenari saria Francisco Mariseren kamionerorentzat. Donostiako zinemaldiak Work in Progress, WIP Europa eta WIP Latam sustatuko ditu aurten ere. Europar eta Latinoamerikar zinemaren ekoizpena sustatzeko eta azken fasean dauden filmak babesteko. Sariak filmaren postprodukzioa eta ingelesezko azpidatziak dituen DCP bat dira, baita haren banaketa ere Espainian. Saria Ad Hoc Studios, Deluxe Content Services Spain, Dolby Iberia, Laser Film Cinema eta Video Nefilim ekoizpenak, eta No Problem sonido enpresek ematen dute, baita WIP Europarako B-Team Pictures eta WIP Latemerako Sherlock Films banatzaileek ere. Eta WIP Europa Industriaren saria John Borsen Carbon filmarentza da, Ubeskek ekoitzia. Film irabazleak 10.000 euro jasoko ditu ekoizle nagusiarentzat, Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailak eta Europa Kreatiba Media erakundeak egin duten aitorpen hori. Saria emateko Laser Film Zinei bideoko Tito García dugu gurekin. Saria jasotzeko John Bors zuzendari eta ekoizlea eta Sergiu Kumatrenko ekoizlea dauzkagu gurekin. Hello. Kaixo. Hello. Kaixo. I'm grateful to our cast and crew. Eskerrak eman nahi nizkioke filmeko talde osoari. Antzezleei noski bereziki eta baita ere gure aliatu eta bazkidei eskerrik asko zinemaldiko talde osoari, lan talde osoari eta esperientzia zoragarri hau eskaintzeagatik. Ohore handia da gure herriarentzat. Hemen egotea gure proiektuarekin eskerrik asko. Buenas noches. Gabon. Por primera vez y gracias al traductor Google. Eskerrik asko, ohore handia da niretzat. Eta arriskatu egitena ez, espainieraz hitz egingo dut. Nire Moldaviako azentuarekin, Moldavia herrialde gaztea da, eta azareratzen ari den zinema dauka. Tragikomedia absurdo bat sortu dugu gure iraganari buruz. Espero dugu gerrak badakit filmetan, gerra bakarri filmetan egon dadila eta bakea zabaldu dadila mundu osoan
Eskerrak hautapen batzordeari eta zinemaldi bikain honi. El premio Ejeda Platino. Ejeda, WIP Latam honenaren Ejeda Platino saria, Ejeda ikusentzunezko ekoizleen eskubideak kudeatzeko erakundeak ematen duena, hain zuzen 30.000 eurokoa da filmaren ekoizle nagusiarentzat. Epaimahaiak Carlos Lechugaren Vicenta B. filma saritzea erabaki du. Katxa Filmsek ekoitzia, Marta Etura antzezleak emango du saria, eta zuzendariak jasoko du Carlos Lechugak. Eskerrik asko Donostiako zinemaldiari, inoiz ez da Kubaz azten, mil esker epaimahaiari, hemen nire ekoizleak egon barko luke, Claudia Calviñok, bera da munduko Kubako ekoizlerik onena, ama izan da, orain dela gutxi, pandemiaren unerik okerrenean gaude, eta Vicenta B. omenaldia egiten dio nire amonari, ama baten historioa kontatzen du, ez duen ulertzen zergatik uhartean ez dagoen bere semea. Une honetan, uhartean nik hainbat lagun ditut, 80 baino gehiago preso daramatzatenak desberdin pentsatzeagatik soilik. Eta eskaintzen diot beraz film hau, ama guzti eskaintzen diet, ama kubatar, amona kubatarrei, 84 urtetik aurrera, mai gainean plater bat saiatzen direnei. Eta orain kezka bat erantzi behar die, hau da semeak ere preso ez egotea. Kuba utzi gelditzen ari da, berriki joan nintzen txertatzera, eta han adinekoak besterik ez zeuden, eta amak bere semerik gabe. Espainiak betidanik, eta Espainiak beti lagundu dio Kubari eta ez naiz injerentzia egiten ari. Ez ditzagun Kubatko amak ahaztu eta eskerrik asko sari honengatik. Eta 2021ko WIP Latam industriaren saria berriz Laura Baumeisterrek zuzendu eta Felipak ekoitzitako La hija de todas las rabias filmarentzat da. Saria Deluxe Content Services Espainiako Vanessa Riuslarreak emango du eta saria jasoko dute Laura Baumeister zuzendariak eta Rosana Baumeister ekoizleak. Eskerrak eman nahi ditut aitortza honegatik eta besterik gabe esan, nik uste dut denak dakigun gauza bat, zinema arte kolektiboa da. Eta beraz nik sari hau eskaintzen diet kolaboratzaile guztiei, batez ere emakumezkoei, bai ekoizpenari, talde osoari eta bereziki Araceli Bidali gure protagonista baita. Mariaren papera egiten du haur paregabea, neska paregabea oso ingurune etxaien ezagutu genuena. Eta espero dugu, berak bizitza aldatu digun moduan ere guk ere gai izan gaitezen berea ere aldatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, nik ere eskerrak eman nahi dizkiet, proiektu honetan lagundu diguten pertsona guztiei, maitasun asko eman digute, Latinoamerikako emakume askok lagundu digute, bereziki Bruna Jadar, nire bazkideko izlea hemen dagoena gurekin, gaur gauean, eta zinemaldei honi besoak zabalik hartu gaituelako hasiera bertatik, eta oso pozik gaude gure proiektua pantalla handian erakutsi dugulako hemen lehen aldiz, eta zuen feedback guztia jaso dugulako. Beraz eskerrik asko, pozik goaz etxera. Giza garapena, pobreziaren desagertzea eta giza eskubideak babesten dituen film iberoamerikar oro da Espainiako lankidetzaren saria jasotzeko
hautagai. Sari hau Donostia Zinemaldiarekin eta Garapenerako Nazioarteko Lankidetzaren Espainiako Agentziaren AECID ekimen bada. Saria emango du Guzman Palacios Fernández Kultura eta Zientzia Harremanetarako zuzendariak. Elena Gonzálezek, Jon Hernándezek eta Ainhoa Gainberrek osatutako epaimahaiak AECID saria emango du. Eta Tatiana Huezoren Noche de Fuego filmarentza da. Emakumeengan erabilitako indarkeriaren eta nesken eskubideen urraketaren salaketa argia izateagatik eta beren balio zinematografiko ahaltsuari esker. Indarkeria esplizitua erabili gabe mehatxua eta beldurra sentiaraztea lortzeagatik. Saria eta Tatiana Huezo zuzendariak jasoko du. Hola, buenas noches. Kaixo, Gabon. Es un tremendo honor. Ore handia da hemen egotea, zuekin batera eskerrik asko Donostiako Zinemaldiari. Baitere programatzaile guztiei gure filma besarkatzeagatik, ona ekartzeagatik leku eder honetara. Esta peli ha sido film hau nire lehen urratsa izan da fikzioa. Fikzioa ni dokumentalen mundutik nator eta gertatzen ari denaren lekukotza bada, Mexikon gertatzen ari denaren lekukotza. Eskerrak nire talde osoari, borroka honetan lagundu diatenari, ekoizleei eta baita ere bat egin duten guztiei historia kontatu ahal izateko. Eta besterik gabe aitortza hau eskaini nahi diet. Que están criando a sus hijos. Beren alabak bakarrik hazten dituzten ama guztiei eta itxaropen haziak ere egiten dituztenei, berdintasuna eta askatasuna haziak ere. Eskerrik asko. Radio Televisión Española pretende con el premio RTV eta RTV beste begirada sariarekin baita ere emakumeak zuzendutako filmak saritu nahi ditu eta sentiberatasun berezia agertzen duten hoiei. Diskriminazio arrasto oro izan ageriko zein ezkutuko lehenbailen desager dadin bere ondara letxoa jarri nahi du sari honek. Eta urtengo saria emateko gurekin ditugu Concepción Cascajosa, Ana Castillo eta Rosa Sofía. Buenas noches. Gabon. Y el premio RTV. Gabon. Eta RTV beste begirada saria Tatiana Huezoren Noche de Fuego filmarentza da. Emozioz erakusten du Mexikoko feminizidioen zaure irekia. Landengurunean aztean indarkeria zinguratuta bizi diren neskatoen ikuspuntutik. Jasuko du saria. Bueno, es mucho. Bueno, asko da. Bueno, baimena eman didate musukoak entzeko. Eskerrik asko epaimahaiari aitortza eder honengatik. Beste begirada sari honengatik. Y hablando de miradas, Eta begiradaz ari garela esan behar dut. Hacer esta película Film hau egitea. Me puso el reto. Film hau egiteak erronka ikaragarri bat jarri zidan. Ederra eta mingarria, hau da neska tila baten begietatik begiratzea. Hau da harriduratik eta xamurtasunetik begiratzea, baina baita ere beldurretik eta impotentziatik ere. Hau da lekuko izan nintzen ze indarkeria dagoen egunero milaka emakumeen inguruan Mexikon. Eskerrik asko.
Aurten ere zinemaldiko edozein sailetan mundu mailako estreinaldi izan diren euskal filmen artean hautatu behar izan du euskal zinemaren Irizar saria emango duen epaimahaiak. Aitor Arregi epaimahiburua dugu gurekin. Adator, Ya sale. Gabon guztioi, Edurne Portela, Arantzazu Calleja eta nik neuk osatzen dugun epaimahaiak erabaki du lehenbizi begirada originala erakusten digulako samurtasunez eta humorez betea eta bihotz-bihotzetik egiten diolako omenaldia zinemari. Epaimahaiaren aipamen berezia Maider Oleagaren Quark Valley filmarentzat izatea. Eta bere narrazio soil eta trinkoagatik eta bere interpretazio onkegarriengatik, topaketa entzute eta ordaintzarako bidaia batean eramateagatik eta indarkeriaren gaitzespen irmoagatik, euskal zinemaren Irizar saria Itziar Bollainen Maixabel filmari ematen diogu. Koldo Zuazua filmaren ekoizleak jasoko du saria. Mila esker Irizar sariaren epaikidei saria hau emateagatik. Estamos realmente felices. Benetan pozik eta onkituta gaude. Filmak izan duen harreragatik hemen, joan den astean benetan une berezia izan zen talde osoarentzat eta nik uste dut inoiz ez dugula ahaztuko gure bizitzan, beraz. Esker mila zinemaldia. Queríamos dedicar este premio. Sari hau eskaini nahi diogu. De hombres y mujeres que hace 10 años duela 10 urte los encuentros restaurativos en lo que fue llamada topaketa, adiskidetze topaketak hasi zituzten emakume eta gizonei Nanklaresen bidetik eta uste dugu baliozkoa izan dela adiskidetze bidean aurrera egiteko herrialde honetan. Eskerrik asko. Ikus-entzuleek gogo biziz parte hartu dute aurten ere beren iritzia emanez. Donostia hiria Europako film onenaren saria emateko gurekin dugu Vetusta Morla taldeko Putxo kantaria. Kaixo Donosti. Europako film onenaren publikoaren saria Emmanuel Carrereren Ouistreham Between Two Worlds filmarentzat da. Daniel Bajok eta Emmanuel Carrerek jasoko dute saria Karma Filmsekoak. Eskerrik asko Gabon, lehenik eta behin, eskerrak eman nahi diot zinemaldiko publiko osoari, egunero bete baititu zinemaldiko aretoak, zinemaretoak, eta baita ere eskerrak gure filma ikusi duten guztiei eta boto positiboa eman digutenei. Manuel Carrerek eskatu ditzuei helarazteko, pozpozik dagoela saria jaso duelako, eta gainera jakin duelako Espainiako jendeak, onkituta sentitu dela filma ikustean eta nolabait. Gainera gogo eta egiteko balio izan diolako. Eta gainera azpimarratu nahi nuke une honetan. El hecho de que las películas mejor valoradas. Hobekien baloratutako filmak eta boto gehienak izan dituztenak film independenteak izan direla eta banaketa independentea dutenak. Eta horrek pentsarazten digu edo animatu egiten gaitu aurrera jarraitzera. Eta mota honetako filmak banatzen. Eta jakinik
badagoela publiko bat, badagoela jendea, zinema mota hau maite duena, eta arekin gozatzen duena, eta zinema aretoetan erakutsi beharrekoa. Bestalde, eskerrak eman, Fast Televisioni eskerrak, ekoizlei ere eskerrak, Karma Filmseko talde osoari eskerrak, eta batez ere film hau eskaini nahi diot nire amari, oso egun komplikatuak pasatzen ari da, eta, bueno, maite zaitut ama. Txao. Dakizuen moduan, Donostia hiria publikoaren sariak badu bigarren adar bat, film onenaren saria. Eta hau emateko Irene Eskolar daukago gurekin. Gabon, buenas noches. Eta publikoaren saria film onenari Celine Sciammaren Petit Maman filmarentza da. Elastikako banatzaileak jasoko du saria. Eskerrik asko benetan Zelinen izenean, eskini nahi dio sari hau publikoari, Victoria Eugenia aretoa bete zuenari lehen emanaldian, eta giro guztiz hunkigarria sortu zuena denon artean. Gainera une hau gogoratu nahi dut, adierazteko nazioarteko zinemaldiak ze garrantzitsuak direla, Donostiakoak bezala. Zinemaldi hauek guztiz garrantzitsuak baitira zinema independentea banatzeko herrialde honetan. Eskerrik asko. Gaur martxoak 18 eta portuak bibarku, noiz erori da sabaia, da nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino. Eta itxasoaren sabela, iraganeko esaldiz, gerua zari bazara, lekuz kanpo daude zure, ahots korden koordenadak, ahualak nahietan, hain zabiltza hau alokaturek, egin zaitu ahotsa eguzkiari uluka.
Zabaltegi Tabakalera da zinemaldiko lehiaketa atalik irekiena, ez du araurik, ez da estilo edo iraupen mugarik ere. Film laburrak, luzeak, fikzioa, ez fikzioa, animazioa, telesailak, instalazioak, denak sartzen dira eremu ireki bezain ausart honetan. Eta sari hau emateko epaimaiko presidentea izango dugu bide lagun, Sergio Oxman zinemagilea. Gabon. Epaimaiak Amerikaren konkistaren historia zalantzan jartzen duen kontakizun batean murgiltzeko zinemak dituen aukerak aztertzeko moduagatik. Epaimaiak erabaki du epaimen berezi bat ematea Elena Giron eta Samuel M. Delgadoren Eles transportan a morte filmari. Eta bikote baten intimitatera modu basatian eramaten gaituen zinemagailu batek sortzen duen fintasunagatik, eta zuzendari baten eta bere antzezleen ausardiatik abiatuta elkarrekin utxera jauzi eginez sortzen diren pertsonaien konplexutasunagatik, Zabaltegi Tabakalera saria Gaspar Noeren Vortex filmarentza da. Gaspar Noe zuzendariak jasoko du saria. Behin iraitak esan zidan, ezartzaroa ez da txiste bat. Eta bizi osoan pentsatu du nuen bizitza txiste bat dela, eta film txistoso asko egin nituen, eta serio bat egin nahian, eta saiatu nintzen bat serio egiten, eta Argentok esan zidan baietz, ekar nezakela filmak, François Legranek esan zidan baietz, egin nezakela, eta tira, azkenean emaitza, aste hau hemen egon da, asko pozten naiz sari hau irabazteaz, beraiengatik, niregatik, nire aitagatik, nire arrebagatik, eta eskerrak ematen diet epaimaikidei, sari hau eman digutelako, Vincent ekoizleari, Sergio, Elena eta Mireni, nire ekoizlei, Danzon eta Eduard, gogoak izan dutelako film hau finantzatzeko. Gidori gabe asmatu genuena, zen eri urtarrilean otu zitzaidan egitean eta apirilean filmatzen ari ginen. Eta maiatzean Kanen pasatzen, eta orain hemen dago. Beraz, 9 hilabete baino gutxiago pasatu dira. Lantaldea hortzegoen, film bat egitea ahalegin kolektiboa da, talde lana da, sonidista hor dago, musikagilea, muntatzailea, lan hau batera egin dugu eta bizitzari buruzko lan bada. Eskerrik asko denoi. Horizontes sariak Latinoamerikan osorik edo zati batean ekotzitako film luzen ezagutza bultzatu nahi du. Film horiek jatorri latinoko zinemagileek zuzenduak dira, edo munduko gainerako komunitate latinoak gai gisa dituzte. Epaimai burua daukagu gurekin, Maria Zamora ekoizlea. Gabon. Gabon, buenas noches. Indarrean dagoen eta mingarria den gai bati heltzeko izan duen sentiberatasunagatik eta zorroztasunagatik, hau da, haurtzarotik helduraroko transizioan emakumeen aurkako indarkeria, Horizonte saria Tatiana Huezoren Noches de Fuego filmarentza da. Tatiana Huezok jasoko du saria. Kaixo, otra vez. Kaixo berriro. Bueno, muchísimas gracias al jurado. Eskerrik asko, mila esker epaimaiari, orea handia da Horizontes Latino saria jasotzea. Gracias a eskerrik asko proiektuarekin bat egin zuen jende guztiari, eta babestu egin dauen jende guztiari 3 lan urtetan.
lan trinkoa eta gogorra izan da filma aurrera ateratzeko, batez ere neskei ere bai, eta filmeko lantalde osoari neskak apartak dira, zoragarriak izan dira, eta baita ere gainerako antzezlei ere eskerrak, baita ere hainbat herrialdeetako ekoizleei, Suitza, Brasil, Estatu Batuak, Mexikoko ekoizleari ere bai, lan hau zuen guztiona da, eta Ojalá que el cine espero dut zinemak nos devuelva la mirada a itzuliko digula begirada gure haurtzarora, aurroien begirada, gu izan ginen neska hoiek izatera iritsi gaitezen berriro, eta etorriko diren hoiek ere beren bidea izan daitezen, ze bizirik nahi ditugu. Eskerrik asko. Nazioarteko epaimahai batek Kutxabank New Director saria emango dio bere lehen edo bigarren filma ekarri digun zuzendari bati. Saria emateko gurekin da Mary Burke epaimahai burua. Good evening. Gabon, epaimaiak epaimen berezi bat egitea erabaki du Silvina Schneekerrek eta Ulises Porrak zuzendutako Karajita filmarentzat. Talde sortzaile osoak bikain eta indartsu jasotzen baititu klase amatasun eta ustelkeriaren gai konplexuak ondorio biblikoekin. Mil esker. Eta erabaki dugu gainera zuzendari berrien saria ematea emakume baten ausardia, arriskua eta pasioa iturtzen duen film bati. Izan ere, bere lehen film luzea idatzi zuzenduta muntatu du emakumeen gorputzaren politizazioaren inguruan, zoritxarrez oraindik puripurian dagoen gaia. Nihia Unwanted Lena Laskiren lanarentza da saria. Filmaren gidoigileak jasoko du. Здравствуйте, меня зовут Екатерина Перфилова, я соавтор картины «Ничья». Большая честь находиться здесь и получить такую высокую награду. Hello. Kaixo, Jekaterina Perfilova dut izena. Arratsaldeon, barkatu, nire izena Katirona Perfilova naiz, eta filmaren egilea naiz. Счастлива Лена Ланских, режиссер картины. К сожалению, она сама не смогла приехать, так как сейчас находится в России, в Сочи, представляет на Кинотавре фильм. Solo puedo imaginar lo contenta que está Elena. Pentsatu dezaketelera Lanskiu ze pozik egongo den filmaren zuzendariak, zoritxarrez gaur ez dagoena hemen, baina gure filma aurkezten ari delako Sitxeko eirian. Этот приз – это большое вдохновение и мотивация для всей команды продолжать делать то, что мы делаем, снимать, писать, делать то, что мы любим и то, во что так сильно верим. Sari hau guretzat amets handia da eta motibatu egiten gaitu aurrera begira lanean jarraitzeko, idazten jarraitzeko, filmatzen jarraitzeko, sortzen jarraitzeko eta sinesten egiten dugun horretan. В понедельник состоится премьера фильма «Ничья» в Москве, в главном кинотеатре, где я на сцене передам этот приз Лене Ланских. Astelehen honetan egingo da filmaren estreinaldia Moskun, Unwanted filmarena, Moskuko zinemarik handienean eta bere agertoki nagusian emango diot sari hau Lena Lanskiri. Спасибо за то, что так высоко оценили эту картину и отнеслись к фильму с таким вниманием. Спасибо большое. Eskerrik asko berriz ere, gure filma horren ondo baloratzeagatik, gure lana aitortzeagatik eta berriz ere eskerrik asko.
Eta orain bai, sail ofizialeko sarietara iritsi gara. Egin diezaiegun harrera aurtengo epaimahaiari. Ted Hope, Susi Sánchez, Audrey Diwan, Maite Alberdi eta presidenta Dea Kulunbegashvili. Hasteko argazki onenaren saria emango dugu. Horretarako gurekin da Dea Kulunbegashvili. Kaixo? Eta zinematografia onenarentzako epaimahaiaren saria Claire Matthonentzat da. Undercover filmarentzat. Gabon. Gabon. Je suis désolé de ne pas pouvoir m'exprimer en basque, je vais le faire. Sentitzen dut euskaraz ez hitz egitea eta frantsesez egingo dut. Eskerrik asko epaimahaiari eta Donostiako zinemaldiari lehen aldiz programatu duelako film hau. Hau da 3. aldia kolaboratzen dudana Claire Mathonekin, bera da argazki zuzendaria film honetan. Berarekin batera irudiak diseinatu ditugu eta eszenaratzea ere antolatu dugu gaur saritu den film honetan. Eta nik uste dut Frantziako zineman dagoen artistarik handienetako bat dela gaur egun. Eta Frantziako zinemagilentzat ore handia da. Filmak asko zor dio Claire Mathoni eta baita ere taldeko kide François Marabali ere areto honetan dago. Oso harro gaude sari hau jasotzeaz, eskerrik asko bihotzez. Aipatu genuen irekiera ekitaldian zein garrantzitsua den norbere bizitzaren gidoilari izatea. Bada, gidoi onenaren saria Ted Hope epaimahaikideak jakinaraziko digu. Epaimahaiaren gidoi onenaren saria Terence Davisentzat da Benediction filmagatik. Terence Davis, zuzendari eta gidoilariak bideo bat bidali digu. I've just heard with enormous surprise and honor that you've actually awarded me the Best Screenplay Award at the San Sebastian Film Festival. It was a lovely, lovely surprise, and thank you very much indeed for giving it to me. Thank you once again. Taldeko antzezpen onenaren zilarrezko maskorraren txanda iritsi da. Maite Alberdik lagunduko digu zer egin horretan. Jon Astruebaren Quien lo impide filmeko antzezle taldearen txanda zilarrezko maskorra. Saria jasoko dute. Reciben el galardón Saria jasoko dute Marta Casado, Javier Sánchez, Ronnie Michel Pintzaru, Claudia Navarro, Candela Recio, Pablo Josek, Silvia Aguilarrek eta Pablo Gavirak. Gabon. Bueno, oso onkituta gaude sari honengatik, baina sari hau ez da bakarrik guretzat, gu zortzirentzat, baizik eta proiektu honetan parte hartu duten 200 neska mutilentzat eta lan egin dutenentzat.
Oso pozik gaude sari hau jaso dugulako, ze ez zarete saritzen ari fikziozko pertsonaia batzuk, baizik eta guk gure burua imaginatzen dugunean pertsonaia gisa. Eta uste dugu gai oso garrantzitsuak aipatu ditugula filman. Eta uste dugu entzuten direla film honi esker, Jonasi eskerrako maitatzeagatik, zaren guztia emateagatik, gu entzuteagatik, begiratzen diguzun bezala begiratzeagatik, eta aukera hau eskaintzeagatik, eskerrik asko. Eskerrik asko gainera talde osoari, Lorena Tudela, Javier Lafuente, Rafa Renau, gu zaintzeagatik, gugan sinesteagatik, Rafael Berriri ere bai, zu izan zirelako lehen ausarta, eta inspirazio bat izateagatik eta motivazioa ez bakarrik proiektuen, baizik eta eguneroko bizitzan. Eskerrik asko. Eta eskerrak publikoari, prentsari, izan duen harreragatik, eskerrik asko begiratzen diguzuen moduan begiratzeagatik eta zinemaldiari tarte hau eskaintzeagatik. Hain evidente ez den filma honi ateak irikitzeagatik, beraz mila esker aukeragatik eta baita ere mila esker gure familiei, gure lankidei, gure adiskidei, beti gugan sinestu dutelako eta konpromisua bat izan dutelako gurekin 5 urte hauetan. Quien lo impide, nork eragozten du, eta horregatik gaude hemen. Interpretazio nagusi onenaren zilarrezko maskorraren txanda orain. Susi Sánchez epaimaikidea deituko dugu horretarako. Buenas noches. Gabon. Epaimaiak sari ex equo bat ematea erabaki du. Flora Ofelia Hoffman, Linda Leck, Du Sommer in Himmelen, Asenheben filman egindako lanagatik, eta Jessica Chastain, The Eyes of Tammy Faye filman egindako lanagatik. Saria jasoko dute Flora Ofelia Hoffman, Linda Leck eta Jessica Chastainek. So much. Eskerrik asko, eskerrik asko. Amets bat dela iruditzen zait. Eskerrik asko nire gurasoei, bere babesagatik orain egin dudan guztian, hau etzen posible izango haien laguntzari gabe. Opari eman didazuen opari onena izan da nire aizpa maitea, eskerrik asko, bizitzan eman ditazun gauza guztiengatik, mila esker baita ere zuzendariari, Thea Linderburgi ere nigan sinisteagatik. Eskerrik asko, gainera nire adiskidei, nire lagunei, beti aholkunenak eman dizkidatelako. Sentitzen dut, markatu. Thanks to Mutter, especially. Eskerrik asko Muterri, ekoizlei, bize, Jasper, eta noski, eskerrik asko Asenhebeneko lantalde osoari. Palmari ere eskerrak, filman parte hartu zuelako, Alfred gisa, baita ere eskerrik asko zu ezagutzeagatik, eta bueno, zure hutsa sentitzen dute egunero. Eta azkenik, eskerrak eman nahi dizkio Tiari berriz ere zuzendariari. Tia, eskerrik asko nigatik egin duzun guztiagatik. Ez bakarrik gure artean harreman profesional bat sortu dugulako, baizik eta ere harreman pertsonala sortu dugulako, nire bihotz barrutik, eskerrik asko Tia, izugarri gustatu zait egin duguna egitea. Eta espero dut etorkizunean ere, elkarrekin beste zeozer ere egingo dugula, eskerrik asko. Well, first of all, I have to say,
Lehenik eta behin, esan beharra daukat niretzat ore handia dela sari hau Florarekin banatzea. Hau oso emozionantea da, zirraragarria da aurten hemen egotea. Bi sari hauek ospatzen, bi emakumei mandako sari hauek oso pozik nago, pozpozik hemen egoteaz, eskerrak eman nahi dizkio Donostiako zinemaldiari, epaimaikideei. Izugarri gustatzen zait zinemaldi hau, bigarren aldia da parte hartzen dudala zinemaldi honetan eta asko balio du niretzat. Esan nahi handia du film hau saritu izana Searchlighti eskerrak baita ere eta Greedari ere eskerrik asko. Eskerrik asko ere zuen babesagatik, historia hau kontatzen laguntzagatik, nire zuzendariari, Michael Showalter, bere aholkularitzagatik, gidari izan dudalako eta film hau mundura atera duelako. Eskerrik asko nire laguntzagatik 2012 urtean dokumental bat ikusi nuen, Tami Aizen begiak eta harrituta gelditu nintzen ikusita emakumenek zenbaterainoko grina eta maitasuna sentitzen zuen, berak sentitzen zuen horrenganako. Baita ere LGTBQ komunitatearen alde egin zuen lanagatik eta espero dut bere maitasuna gogoraraziko digula. Harago joan behar dugula, itxurakerietatik harago joan behar dugu, maskaretatik harago eta aitortu behar dugu barruan edo atzean dagoen emakumea. Eskerrik asko berriz ere. Kasko. Zuzendari onenaren zilarrezko maskorra emateko Audrey Diwan gurekin. Zuzendari honenaren zilarrezko maskorra T. Linderburgentzat da Du Sommer i Himlen Asenheaven filmagatik. Saria Tia Linderburg zuzendariak jasoko du. Zu edoni. Eskerrik asko. I have never won anything before. Sekula ez dut ezer irabazi nire bizitzan. Eta sari hau irabaztea niretzat eromena da, zoragarria da. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi nizkioke epaimaiari noski, ore honengatik, aitortza honengatik. Ez dakizue zenbat balio duen niretzat. Eskerrik asko Jose Luis, eta baita ere hautapen batzordeari, ikusi dutelako ze potentzial zuen film txiki honek, eta gainera hautatu egin dutelako zinemaldi zoragarri honetan parte hartzeko. Eskerrik asko Donostiako hiriari, zinemaldiari, baita ere parte hartzen duten guztiei zoragarriak izan baitzerete. Baita ere eskerrak eman nahi dizkien nire ekoizleei, Lise eta Jesperri, eskerrik asko biei proiektuan sinisteagatik hasiera bertatik. Zuen gana iritsi naizenetik, ideia honekin, ideia ero honekin oso gara intentsoa eta trinkoa izan da, baina zoragarria ere bai. Eta baita ere eskerrak eman nahi dizkiot muntaia taldeari, eta baita ere zinematografiako Danimarkako institutuari. Ze haien atea kaskas jo nuen, aspaldi danik, duela 15 urten enbilen ate joka, eta azkenean, esan zidaten baietz. Zertxo ere aldatu nahi izan gabe. Ez ni ez da kontatu nahi ditudan istorioak. Eskerrik asko horregatik. Flora, ezin nuen antzezle oberik izan Lisaren antzezpelan egiteko. Nik imaginatzen duen guztia eman diozu pertsonaiari edo gehiago badakit zaila izan dela, baina lortu dugu elkarrekin zuk eta nik. Eta gainera eskerrak eman nahi dizkiot Ida Jasmussoni amaren papera egiten duena. Ezin izan da etorri, erditu berri baita, duela astebete, besterik ez. Eta gainera erditze komplikatua izan du, baina bai amak eta semeak bizirik iran dute. Eta suertea dugu munduaren leku honetan bizigarelako eta garai honetan bizigarelako. Eta azkenik,
Eskerrak eman nahi nizkieke nire lankide sortzailei. Hau maitasun lan bat izan da, erabat sinestuta nago. Zuzendarioan bat izateko sekretu bat dagoela. Hau da, onenak izan behar dituzula inguruan. Hau da, nik baino talentu hobea dutenak izan behar dituzula inguruan. Beraz, argazki zuzendariari, McLauseni, baita ere. Funtsezkoa izen dena, ekoizpen aldetik. Eskerrak gainera muntaian parte hartu duten guztiei, eta soinu diseinatzaileari baita ere nire senarrari, Kintz, ni aguantatzeagatik. Eta sari hau eskaintzen diot nire amari, eta nire alabei. Epaimahaiaren sari berezia emateko, ostera deituko diogu Ted Hopperi. Epaimahaiaren sari berezia Lucille Hatzi-Halilovi izentza da Airwick lanagatik. Subkontzientzia atzitu eta estatukuari aurre egiteko zinemak dituen aukerak arakatzeko duen ambizio eta gaitasunagatik. Lucille Halilovicek jasoko du saria. Eskerrik asko. Lehenik eta behin, eskerrik asko epaimahaiari. Saritu egin baitu film isil bat, iluna, luzea, eta gainera gidoirik gabekoa. Batez ere, eskerrik asko Jose Luis Rebordinosi eta bere lantalde osoari. Filma hau hautatu dutelako, gogo biziz, eta gainera oso pozik sentitzen naiz berriz ere hemen egoteaz. Hau da 5. aldia parte hartzen dudala zinemaldi honetan, eta beti zorioneko izan naiz eta oso harrera ona izan dut berriz ere, mila esker opari honengatik berriro deditu didazu delako. Oso pozik nago, aretoa jendez beteta ikusteaz eta gonbiatu horiek guztiak ikusteaz etorri direnak eta edizio berezionetan parte hartu dutenak. Bizi bedin gora zinemaldia eta espero dut aretoa bete-beteta egongo dela, mukuru beteta. Y finalmente, la presidenta del jurado, Dea Kulumbegasvili. Azkenik, Dea Kulumbegasvili epaimahaiburuak urrezko maskorra emango dio film honenari. Golden Shell for grasping... Askatasunaren mamua eta bizitzaren indarkeria saiestezina atzitzeagatik, hizkuntzarekin eta zinemarekin hartutako konpromisoagatik, gaztetasunaren zein emakumearen egoera zaila eta ausarta aztertzeagatik film honenaren urrezko maskorra, Alina Gregoreren Cry Now Blue Moon filmarentza da. Urrezko maskorra jasotzeko gurekin dira Alina Grigor zuzendari eta ekoizlea eta Gabi Sutsu ekoizlea. Eskerrik asko. Irakurri egingo dut, ez bainuen espero, saria jasotzea. Blue Moon lan egin duen talde osoaren izenean, eskerrak eman nahi nituzke, aukera eskaini digutelako historio partekatzeko mundu osoarekin, eskerrak nire lantalde osoari, zinemaldiari eta epaimahaiari ere bai. Beren pasioagatik eta aukera bat eman diotelako proiektu honi, gauza modu desberdinean kontatzen duen proiektu honi. Hauta ekintzetatik haratago joan delako, eta psikologiaren analisian oinarritu delako, psikologia femeninoan.
Mila esker proiektu hau gauzatu dutenei, posible egin dutenei, Gabi Ursu, Kristina eta Max Awiko, Jojo, antzezle nagusia, Arakitxu, nik Jojo deitzen dudana, Ladimanov, Adrian Potsurestu, Alfer Kader, Ivana Flora, Anastasia, Iwa, Melku, Mertxa, eta jakina baita ere mila esker nire amari, Marianari eta nire bizitzako maitasunari, nire senarrari. Eskerrik asko, epaimaia, zinemaldi osoari, Roberto Aitor, Jose Luis Rebordinos, sari hau, sari honek omenaldi bat egiten die, sormena, femeninoa erakutsi nahi duten antzezlei eta artistei eskerrik asko Gabiri ere bai. Nire lankide guztiei ere bai, zinemagile, ekoizle eta talde sortzaileei, administratiboei, mila esker emakume guztiei eta baita gizonei ere eskentzen digutelako kolaboratzeko aukera. Beraz, eskerrik asko berriro denoi. Thank you. Buenas noches. Eskerrik asko. It's great to be here live and alive. Zoragarria da hemen egotea zuzenean. In the past years, when we started making sufritu behar izan dugu eta asko pasatu dugu azken urteetan filma, gure herria txikituta edo banatuta zegoen bi alderdiren artean, bi ideologien artean, bi familien artean. Eta egia esan uste genuen filme hau mundura atera behar genuela, gero pandemia iritsi zen eta denak itxita egon ginen. Eta ezin izan genuen borrokan jarraitu gure arazoa konpontzeko. Beraz, hemen egotea, denak hemen egotea, zinemagile guztiekin batera, froga bada, hau da artea ezin da isilarazi. Eskerrik asko denoi zuen lanagatik, eskerrik asko Donostiako zinemaldiari, ere bai, noski, zuen aleginagatik, zuen esfortzuagatik, filma hauek guztiak pantalla handian erakusteagatik, eskerrik asko, lan handia izan da, 74 lagun egon gara filma hau egiten, bere indarrak bildu dituztenak filma aurrera ateratzeko, eta mezu hau mundura zabaltzeko eskerrik asko denoi. Eskerrik asko Jose Luis Rebordinosi epaimaiari, eta baita ere hautapen batzordeari ohore handia da, ohore itzela da gu guztiontzat. Eskerrik asko berriz ere. Itxiera, ekitaldi honetako filma aurkeztea baino, ez zaigu honezkero falta. Las leyes de la frontera. Arditzagun txalo zaparrada batekin, Daniel Monzón zuzendaria, eta taldeko kide batzuk, Begoña Vargas, Marcos Ruiz, Txetxu Salgado, eta Jorge Gerrika Etxeberria. Gabon, muchas gracias. Eskerrik asko, ohore handia da privilegio bada, hain zuzen ere itxialdi honetan parte hartzea, 79. edizio honetan. Gainera, itxiera filmanik uste dut beti azken begizta lasoa dela, hau da pastelaren gindaren antzeko zerbait da. Eta nik filma guztiak egiten ditut, areto batean erakusteko. Eta opari bat beti egin nahi dut publikoarentzat, beraz, hau da agertokirik onena filma hau lehen aldiz ikusia izateko publikoaren aurrean. Espero dut gozatuko duzuela, ze zuentzat egina dago. Kaixo? Hay muchas razones por las que... Arrazoi askorengatik dedikatu daiteke bat zinema egitera, baina horietako bat da, eta ez da txikiena, da aitzaki bat izateko, noizean behin Donostiara itzuli izateko, eta zuekin guztiokin zinema maite duen publikoarekin gure lana partekatzeko gozatu filmaz. Eskerrik asko.
Ezin ahaztu aurtengo edizio hau posible egin duten erakundeen partaidetza. Donostiako Udala, Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza eta Espainiako Kultura Ministerioa. Ahaztu gabe gure babesle ofiziala, Radio Televisión Española, eta Media Partner Movistar, baita kolaboratzaile ofizialak ere, Audi, Kutxabank eta Amenabar. Los Tigres del Norte abesten duten bezala, nik ez nuen muga zeharkatu, mugak zeharkatu ninduen ni. Gure esku dago, distantzia eta bereizketa dagoen lekuan, besarkadak ere itea. Muga ez dadila amaiera izan, ez da amaiera muga bat ere. Zinemak muga guztiak iragazkor bihurtzen dituelako eta denok bilakatzen gaituelako mugalari.